Bidean gauza asko ikasi egin ditugu Amerikari buruz. Amerikako aplikazioaren kontinentzia ikasi egin ditugu. Dakizuenez, gure mundua 5 kontinenteetan banatuta dago. Hemen dago Amerika. Hemen dago Afrika. Hemen dago Europa. Hemen dago Asia. Hemen dago Ozeania. Ozeanoak ere ikasi egin ditugu. Hemen dago Ozeano Artikoa. Hemen dago Ozeano Atlantikoa. Hemen dago Ozeano Bera. Hemen dago Indiako Ozeano. Hemen dago Ozeano Australa. Mapa honetan Amerikako hainbat tribu ikasi egin ditugu. Ipar Amerikako Amerindar Lautara handietako Indara basamortuko besteak eta Inuitak ziren. Beste aldetik Hego Amerikako Aztekak, Maiak eta Inkak ziren. Kristobal Kolonek iruditasun ziraman zuten Amerikotara joan zenean. Niñak Pinto Santa Maria. Amerikatik Europara produktu batzuk ekarri zituzten. Patata, artoa, tomatea, piperrak, tabakoa eta kakaoa. Europatik Amerikara ere produktu batzuk eraman zituzten. Sardia, txerria, artia, beheia, pastangaretasuna eta zerbaiteroan alkohola. Gaur egun euskaldun asko daude Ameriketan. Euskal etxe pilo daude Ameriketan. Euskal etxetan ekintza asko egiten dituzten. Adibidez, argazki, erakusketak eta abar. Gai guztietan bezala gure txoko zuria material bereziz beteta dago. Kasu honetan Amerikari buruzko gauzak ekarri egin ditugu. Argazkiak, marrazkiak, arkoa eta gezia. Beitu. Ai, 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 how wow. Ai, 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 how wow. Ai, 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 how wow. Ai, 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 how wow. Fly like the eagle, run like the deer, swim like the fish, growl like the bear. Nahi honetan ametsatzen mailak prestatu egin ditugu. Gerunteak bere logerak izakia mutzak lotzen. Zuenez, mozoro polita prestatu egin ditugu zuei gai honetan ikasi. Fly like the eagle, run Espero like the dugu zuen deer, gustukoa izatea. swim like the fish. Ai, ai, how wow. Ai, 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 how wow. Ai, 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 how wow. Ai, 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 how wow. Fly like the eagle, run like the deer, swim like the fish.
Hi-yi-yi-yi.